Apagaztiak, Joxgel nozue, ongi etorri berriz ere aspaldiko partez Joxgelen txokora. Bueno, hemen atorkizue orain kontan, grabatuakaten gameplay batekin ator. Bueno, esan beharrak senditzatela, ez dutela bideiki jo denbora askoan. Arrazoi pertsonalegatik bat izan naizelako. Esan beharrak ez dutela nik nahi bezain beste denbora duki bideoak itotzeko, jolastu naiz, ez dut jolasti ez utzi, baina hori jolastu, editatu, igo, umia ijaten eman, paketeak dela, daneko denboa egiztit ematen ez. Baina goain kontan aber jartzen naizen, berriro azten naizen gameplayak itotzen, eta hoxe, ez, berriz aurrako deken. Hemen jarrieten bideo eta, falai naiz urrezko batean nahian, momentu enten ja esan berrakat ateat azkatela 150 buruak, ateatan azkana, baina partida honetan buruan bila zan erteteko nire, buruan bila juteko zan nire asumua, nahiko buru atatzi dut egia esan gara da, baina hilotze batez ere, azkal jarrita UAV de respuesta da UV orbitala, eta, pare bat momentutan hortxe, UV orbitala ila ateatzeko momentu hortan gelditzen ez, eta horretik gani datezka ez. Ez da oso bideoklip oso ona, baina egia esan aspaldiko parte defendenetakoa dela ez. Hor ikusi esan bezala tipo bat eskubitik erten da, eta nik jolazten izabit artean nien preferentzik eman nahi nintzian, baina haizu kerratzean gozaia. Eta hori, laizte hemen ez da egiten menaztean, baja kate luze bat, baina Zanberrakat bi aldiz jau esatetan. Hori, ez azka jarrita helikopteru bat alago ikan zen unai... unai, hori. Baik bajakitia ez, nire partez. Esan baita ere gari infernukin hitz egin detela, proiektu bat martxan jartzen nahi geha. Euskerazko youtuberran ordoan komunitatean zako, baina hori bain digan proiektua da, ez da berekin hitzain, ez da zerra horretu jakin hor dela proiektutxo bat. Eta, gero baita ere, erosiet Black Opsa nik baita ere, eta hori, zombian partida batzuk ez, jotzen aztegean, nik zombitan ibiltzi guztat ezait, baina ez bakarrikan, ez? Ez bakarrikan bat ez ere bastante aspertzen nahi, baina aspertzia baino gehiago da, ez da gari infernu gehiagoak eta gehiago entaten izan bakarrikan asperteten ez. Motxian, multiplayerrean ebai, baina multiplayerrean jende gehiago da. Ez pixkanak amenu hau baita. Hemen horrek ikusten zabez, respawnak guarreatzen, esan beharra da. Ez da la nahi gehiena irrikitzeiten oso, genian jartzeka kanpatzea, ni jarriko nahu respawnak atatizkiaten da la gameplay nahiko hon bat ez. Hor jabitu ez. UV-sat orbitala atatzeko ez da egizan bat, labos bat baja geliko zeizkit. Ez? Ikustetan bezala erdilan dago barra. Baina, hor nita inizala dana emozionauta. Egia esan berra, fala mina hundi jaiteu, baina hori berez da semi-automatikoa da ez, ni fuego rapido jarrita, ez fuego rapido ez. Selekzion de disparo jarrita dakat, hori automatikoan jarri alizateko. Bestela banaka tiratzea eta hori zail xamarra iteet, jaun itzan, baina bi baja falta zaizkitela, zaka zeine agatu gait eta kutxilezo guarra batekin, esatera, oain dikan 45 goaz, oain dikan partida nahi buelta asko matiazka, oain dikan hemen oain dikan mamilla da. Da hola xe, azten izan baita ere beste berriro ere beste egido, Minecraft, da holako bideoak iotzen, ez? Lastara irutzait ez dela denbora sobrante gehiago eukiko Minecraft, Black Ops bila bideo gehiago iotzeko, ez? Baina, eskertuko nahiz bat hartu eta jokun batzuk hartu eta hori jarraipena ematen. Hain baita ere gaina PlayStation laurako atatzea guztuan Plantas vs Zombies Garden Warfare, bastante gustoko intzaiten jokua da. YouTubeen pare bat youtuberri jarraitu ditut. Bideoekin eta egia esan, bastante jolasgarria eta entertainio bitzait. Eta
Ea lortzeten, abuztuan emeretzian uste datatzela behilaurako, eta bueno. Ea lortzeten. Bueno, hemen da, beharen arratxa luze xamarra atatzen egin naizela. Esate, oain gontan bai. Oain gontan fijo atatzetela. Honi joda esate bai isilikak gongo naiz, beste respawna sartuko naiz, hemen bate martengo, bate los cojones, hemen inorazte gertaten. Lasai hartu. Kanbaten, behizak bat. Laskar. UAV en camino. Txotxe, nasti nauk, bale? Esuan momentua, lasai, uau, jatea, baina ez preocupau, zegoain bai. El enemigo ha destruido su UAV. Ez que horrek emazian azkatik, nik UAV jatatzea demagoitzean zeba txikitu zizketek, bai UAV-ak eta UAV de respuesta. Hori ez titulatzen. Es historia. Eta sortzi, hemen ja esan non, bueno, ja ez tia berriro ateratzen. Eta, akatea zeriko dugu, buruak ateratzen. Eta ea zerretzen, ez? Foro hau dilak. Mila esker hor jarraitziatik jarraitzea zuenak, ez jarraitzea zuen, baina eskerrik asko bat egan, da berriz izategan mutilak, izan untza gaztiak.